txorinetarrok, eguerdion. Gaurkoan, badadu segun batzuk itxeitxugula errezeta simpliak 4 osagaiekin, eta gaurkoan zigorre konta ditut da zen badauz? 25. 25. Beraz, badia batzuk, eta, merezi izango dauz. Beraz, gelditzu zaitez. Egingo dugu da, legatza kurri berde erara. Bai. Era kurri berdea, normalian, guk, holan aukitzen dugula txorienen ja, egia datorrena. Bai, potoan saltzeutena. Hori da. Kasunetan, saiatuko gara, gure bertsioa egiten. Gure kurriaren bertsioa. Horregatzi dauz, osagai batzu baino gehiago. Eta ezberdina gainera pila bat. Hori da, ezberdinak eta gero, azalduko ditugunak. Horrekin ingo gainera arrozan holan oinarri, tempura bat, da, pauso desente ditu, beraz errazta hau potente dator. Zuria? Neri erreza, nik ingo ditut, banana eta txokolate galleta batzuk azukre gabe. Hor trampa beti dao, orduan kontuz, geratu gurekin, oso goxua dira, eta ez dira azukre gabe. Gozagarria izango dute, lasai egon. Oso ondo. Lasai egon. Justo behitxu, 25 osagaien artean azukria ez dau. Epa! Beraz hau bai, azukre barik izango da. Eta errezeta, holaxe joango da. Arroza prestatu. Gero legatza mokadutxotan moztu, dakatz eta limoi birreindurakin ontzen utziko. Kurri pasta berdea itxeko, kardamomua, martorri hasiak eta kurri eta kafir lima ostoak txigortuko ditugu, eta gero irabagailuan birrindu, berakatza, martorri eta albakakin. Hori gorde ingo. Nasketa bat ingo, garagardokin, txitxirio irinakin, gari irinakin, gatza eta legamiakin, araña bertatik pasa eta frijitu. Tipula eta kuiatxua erregosiko ditugu, kurri berdea bota eta koko esnea. Azkenik arroza oinarri bezala jarri eta arrain kurruskariak gainetik. Kurri saltza, martorri fresko apur bat, eta mahon esan nahi izan ez gero. Berez, pausos joango gara. Eta ledena, eta errexena. Eramango duen egiten, ez? Hori da, beraz, arroza ingo. Arroza kasunetan, luzea aukeratu dugu. Ze egisa da, olako asiako errezetetan eta gustatzen dela arroz luzea, basmatia, jasmin arroza bai badau. Azkenean, aroma emoto dutza da. Aroma ez da faltako, baina, egin gau. Eta gaur, nik uste txorienen ez zitxugula inoiz erabili. Ez kurri ostoak, ez lima kafirran ostoak. Aurreneko aldea. Hori da, usaintzen badituzue, normalian honek eotuta da saltza dituzte, horako nahasketa berezitan, kurrietan. Kurriak ez dauka usain olan berezirik, baina lima kafirran ostoa da, super aromatikoa. Bai, kafian zaporeik ez daka, baina limana gehiago zaila badauka. Zeratik izango da, ez da? Bai, kafia esan duzu, lima kafia? Lima kafirra! Kafirra, erre hori jandu, bale, esaten nuenik. Zer da? Bai. Oso ondo, gaur rezeta perez, baina osagai nagusia izango horrek pabiako soldatxu horiek ero? Hori, soldatxuak egingo duguna da, legatza, pasauko dugu olako tempura batetik, eta hau, Sevillan edo Hegoaldean izaten daulan tipikua. Eta Madrilen oso. Madrilen bai? Madrilen oso, bai. Madrilen enak isen. Hori, nik Sevillan ezagutu nitxun asko, eta han oso tipikoa da, olako tempura batetik pasatzen dira, beraz, frijitxuta diaz. Horrai. Bai, egia da esaten dutena, pabiako soldaduen izena ero, hori militarren kontu bat hor, historia ezberdina daude, baina hor esate dute, pabiako gude izan zena Italian eta soldaduek eramaten zituzten erropagatik ero omen dala. Hori teorietako bada, beste 2 ero badaude, baina gehienak egia da, referentzia egiten dietela, azkenean, ejerzito honen, ero pabiako soldaduen, uniformearen kolorearekin zekusia dukatelako. Hau izaten da azkenean, horako tempurati pasatako bakaia bada normalean, beti bakaia izaten da, baina badaude bersioa lehatzanak, eta horiska, tempura honi botatzen zizaion azafraia, eta horregatik horia zeban, eta gero eramaten zuten piperko morroa bat jartzen zaio, piperko horri bat. Orduen horreko mentziela galoiak eta bestea. Ez dakit, 2 teoria lau irakurritu desberdinak, eta hori baten gaina gomendatzen dute. Koloratzaile alba duzue, ez erabili. Hobeto da ez erabiltzea, koloratzaileak ere bailtzea baino. Koloratzaile horiek, pixka kimikoa dira, orduan ez badukazue, zan da? Astuitze berri da? Azafraia. Azafraia, ez zaitetatzen azafraia. Azafraia ez badukazue, kurkumarekin egin.
Kolore horia nahi diezue lemon, kurkuma pixka botatzen diezue, eta listo, horia geratuko zaizkizue. Eta honen historian, esaten dute honek direla oinordekoak hor, Portugalen zeudenen pataniskas da bakalao. Pataniskas da bakalao, da bakaia hankatxoak. Bai, tempurakin egiten dira, eta tempura, gero Portugaldarrek Japoniara eraman zuten, da Japoniarrek izuten, oso famatu izuten mundu mailan tempura, ez? Eta bakizun nuren jatorriera izan aldaukan lehen guzua zeinena da nau? Zeinena. Oso, ez da gastronomia beraiena, ez da mundu mailan famatua. Alemania. Fish and chip. Erresuma batuko fish and chips edatik. Bai, azkenean, bada baita bakaia haua tempura batean dagoena, ez? Eta, kantzundak guarnizioa patatak izango ziren. Baina, lehen guzuak ero omen direla horkoak, eta zertan datza, arrai bat, tempura batean sartuta. Beste teoria batek esaten da, zela izena datorrela pabiakoa, ze soldaduek ez zeukaten jateko ia zerrez, eta itxe zutela olako irinetik eta pasatzen zuten alzutena, arraia bestutuzte izango zuten. Osa, arraina ezan izaten hasiera baten, igual. Ez dutuzte, o bakarrik tempura izaten zara, tempura bakarrik jate zutela, irina eta ura, eta hori frigitu ite zuten, eta zerbait beroa sartuko zuten, da beti ingo ziela, ez? Baina, izatekotan egeda bakaiagoa izango zala, ze bakaiagoa bazegoen aukera, edozin tokitara eramateko, eta, ezan oskaiurik ez ezer behar, ez? Orduan, hortik pixkat jungo da, baina, Madrilen, hau da oso tapa tipikoa, oso tipikoa. Eta nik kasunetan Madrilen ez dakizera ningo da bien, baina, gatza eta limoian birrindura bota gotzat, bitxartean beste prestakuntzak eta ingo ditut, eta hau ontzen utziko, limoian zaporia aukitzeko. Azkenean, gaurko errezetia da, Asia aldera jota. Orduan, aukiko haitxau limoian zaporiak, lima kafirranak, orduan, geroz eta zaporitxua gobetu. Madrilen aurkitu ditut, tempura hau, zuk ingo duzu moduan gaina garagardotik eta ero kurriarekin, tempura hori, hau da, tempura horri gero hartuta kurri hau bota, aurkitu du beste bat, tempurati pasa eta ero konpotarekin, zagar konpotarekin. Ui, zerako nasketa hori, ez? Aurkitu beste bat dala hori eta ero, nola da, holako alioli berezi batekin. Bai? Orduan, pila bat omen daude, eta Madrilen oso famatuak gehi dira, eta hau, ezin da, gaina esate dute, hartu behar da, hau, baldai peinaseko ardo batekin. Madrilen tipikoa zen lehen hori esatea. Hau, geran, Arabar Herriosako ardo batekin egin moduzue. Eta hemengo makaia bero lehatza Patrik ingo moduan, utzik, ez duzu egin. Hemen txaukau zartagina prest, eta ingo dituguna da gure espeziak txigortu, apurtxo bat, zaporia eta usainak ataratzeko. Orduan, horixo barik, bakarrik zartaia bero bide dugu, eta hemen txaukanik, martorri hasiak. Bai, gero, datorren hastian, errezeta holan berezi badaukadanez, kardamomoa, gero jarrikotza ze hau ez da hubier txigortzea hautxean dator, baina kardamomo hasiak aukiko bagenitxu bai, hemen, holan koiara kada bat. Hau, datorren hasterako egoten kardamomo opitxo batzun da. Oso goxuak egongo diela. Berez, martorri hasiak, eta hemen txaukat. Kurri osto batzuk, eta lima kafirran ostoak. Honek bide dituguna da, txigortu. Alatabe, guk hemen jarriko dugu kurri berde apurtxo bat. Bada, trampak egingo ditu. Ziratzen gara, Patrizuk ingo duzun kurria eta... Ni bai, baina, bada espada. Ni ala ere osto guzti hauek eta ikusi ondoren, nire atzoko proposamena mantentzen dut, eta nahi baduzu ekarriko dizut, ereinotz ostoak dauzkadala, sartai hau betetzeko ez, holako, pitxo, bihar, gero, abanera gomean egurre txigitzen, ekarriko dizu holako, ekarriko ditut adarpila bat, eta horre hongo di, orduan behar dugunean ereinotza, hemendik aurre, boltsatxo bakoitzak ereinotza, lehorrana zema balio ditu, euro eta piku 2 euro. Eta 20 osto ero gertzen dira. Igual 75 sentimo, ez zara, aberatxa bentza salduz ez zara ingo, Ojo. Hain beste daukatzu do. Argazki bat atara behar diot. Bitxo, gero arratzaldean argazki bat atarako diot, horrela, ez horrela, eta bihar, bideo bat ingo izuet, eta bihar jarriko ditugu hemen. Benetan, ezagik zema da, baso bat. Ezagik, asmoa da amak esan zian, utziko du lehortzen da ero zua emango diogu. Euba guztia ereinotzu zainakin geratu behar da. Egin behar du, baina, nik uste duzu, txigortzen ditugunean eta berotzen da, berotzen die, zuekoran begibizan, ez duzu igarriko desberdintasuna, baina guk igartzen dugu zelan usaina... Bat horren. Beraz, hemen jarriko ditugu.
honek, berakatz atarak, Vale. piperroina, zigor. Bai, zerbait harina egin behar duzu gaur, bai. Kardamomoa, Vale. jarriko dugu bai, kurri pasta, Bai. eta gero olixo apurtxo batekin, ura apurtxo batekin, eingo nahasketa. Vale. Vale? Eta gero hori koko esnearekin da jungo da, ez? Hori da. Ondo. Hori da. Bueno, lehatza daukagun hontan, lehatzak badakizu bere elikaduran zer sartzen duen? Zer jaten dute lehatzak eta? Zer jaten dabe? Lehatzak jaten dituzte, holako iskira txikiak, otarrizka jaten dituzte, arrain txikiak, arrain txikitsuak. Eta beste lehatz batzuk ere. Hau da, lehatzak kanibalak dira. Bai, arraien munduan eta kanibalismoa ez da, bueno, gizakia ere kanibala izan da, de urteetan batzuetan gizakia kanibala izan da. Orduan, lehatzak, marrazoak ere kanibala dira eta, zeintzu dira, honek abakantua ere zema maite dugu, baina beraien artean ere janiten dira, ez? Lehatzak, normalean, adinan arabera, gero eta gazteago, kostaletik gertu bizi dira eta altuago, eta gero eta helduago berantza juten dira eta barrenen aldera janari gehiago dagoelako. Baina eskerrak, lehatza, ikuste ikuselako hortza euskal lehatza gainera. Lehatza ibiltzen bada, eta bere inguruan olako lehatz txikitxo bat ikusten badu, arek ez du behituko, lehen guzuan hilo badan, ero semia, ero ez da izan. Jan da, listo. Jan. Eta egia da, nik, hemen dago zenbaki bat, Euskal Herrian gehien jaten den arraia lehatza da. Bakaiago baino gehiago? Bai, askoz gehiago. Bai, Askoz gehiago, Patri. Zema bakaiago jaten dela uste oso. Bakaiago ez pentsau. Garai batean, bai, baina gaur egun. Esaten bostasun noan, galetzen bostasun batien, esango notzun, gainera ziur. Ke ba? Hau, honi, bitxua, gauza bat atztu jatela, ontsi ikuste dut. Belarrak, martorriak. Aurdun aldixan memorisa txarra, bakitu zedan. Bai, Badau, gauza bat, bai. Dau, zientifikoki, hori, azalduta. Eta aita izan direnentzako balio du horrek? Uste bakarrik aurdun egon garenok. Bale. Edo, hori da nera hitzakia. Beraz, egia da freskoa izan bidala, ez? Azkenean kurri berdeak badauka puntu fresko hori, bestela izango zen, espezian azketa, ez? Martorria espero nuen, baina albaka... Ja. Hor, resilla, zerbe freskua, ez? Aukeran. Badau, hemen hau utziko apurtxo bat, gero, apaintzeko. Zatera, eta honei? Berrendo. Kaina. Oso ondo. Bak zenbat jaten duen Euskal Herrian, zenbat kilo Euskaldunok, bataz beste, 24 kilo. Lehatz urtien. 24 kilo lehatz urtien. Bada, eta egia da, lehatza badala arrain bat, gure arrandegidan beti dagoela. Agian batzuetan ez dugu ikusiko sapua, agian batzuetan ez dugu ikusiko olagarrorik, ez dugu ikusiko urraburua, ez da izan. Baina lehatza beti aurki dezakegu gure merkatuetan, eta modu ezberdinetan, eta tamaina ezberdinetakoak, prezio ezberdinetakoak, sarearekin harrapatutakoak, amuz harrapatutakoak, eta egia esan, inoiz utzik ez duen egiten arrai bada, eta nik uste dut, mundu guztiari gustatzen zaiola lehatza, ez? Nik uste baiet, gainera, nik beti esatu dut dara, nire arraiik gustokoena, sosua dala batzuk esaten, zelako sosua. Baina nik pentsategat, betu, aragia fina, aragitxua, sapore, egisa da, sapore nabarmenik edo hundirik ez daukala, baina pentsategat benetan, fina, ez dakit, asko gustatzen jat. Eta modu pila bat eta prestatu aldo zula. Hau da, marinelera, saltza berdian, arrautze estatua, labian erreta, patata batzuk egiteko saltza berdian, ere bai. Aukera pila bat ematen ditu, gaur ingo du moduan diteko, horli batetik, horrelako tempurantzeko batetik pasata ere. Samina, gaurkoa bebai, saltza berdia behintzat izango da. Bai, kurri berdiarekin. Hori da. Hala ere, kurri berdia, jendeak hemen uste du, kurri berdia, leuna eta hori dala, baina kurri berdia ere... Potentia da, Potentia da, bai. Gorriak abisatzen dizu, gorriak esaten dizu kontuz nerekin. Berdia beti uste du, ekologista, natura, ze politia, eta hori. Honek funtzionatzen dago zigor, semaforo baten bezala kurriek. Orduan, berez, berdea da leunena, horia, abisatzen joaten da, eta gorria potenteena da. Orduan, jendeak pentsatzen da, orduan berdea izango da fina. Ez. Da freskoena, baina, fina be, ez da.
Ez. Badauka bere indarra, eta, bueno, ikusi zuzue, Bideli andereñoak ez bat zeukan, bota dio, pipermin punta baratxuria dauka, orduan, bueno, nortasuna duen saltza bat da, ez dauka arazoik horretako, Bideli. Baina, lehen esatu izan, berdearekin, danok erleazen ez ditu, kolore bakoitza dauka, zentzu bat, ez? Eta gu gaur egun berdea ikusten dugunean, zer, normalean natura etortzen zaigu gora, ez? Gure inguruan, mentzat, txorien inguruan, bueno, hor espaloi pixo bat ikusten dugu, hor kotxeren batero beste, baina beste dana, zer da zu, zuaitzak, belarra, eta dana berde kolorekoa da, ez? Eta berdea, horrekin identifikatzen dugu normalean, naturarekin, lasaitasuna, bada... Bai, barea, lasai, tenpura inbiot, bale? Bai, bota. Orduan hemen olixua jarri dut berotzen, eta tenpura itxeko jarrikot txitxirio irina, bai. Hementxe, gari irina, gatzapurtxo bat, legamia bebai, legami kimikoa, altxagarria, bizkotxoetarako eta erabiltzen duguna, eta ontxe gutxinaka joango naz, garagardo hotza, nirea 0-0 kasu honetan. Gehitzen, testura oran gu nahi dugun testura lortu arte, eta gero ingo, arraina, bertatik pasa, frijitxo, eta hementxe atara. Oso, Listo. Bueno, hemen, ez duzuenak olako tempuretan da, bakizuek gazdunero, apardun zerbait ondo etortzen dara, gaina aparduna zerbait erabiltzen duzu, altzagarria ez duzetan eraman behar, altzagarri gabein alduzu, eta hor, erabili alduzue, txampana, garagardoa, kaba... Txampana hori bai tempura dotoria, Bueno, badaude, olakoak. Eta bestela, uragasarekin. Hartzen duzu uragasarekin, baina uragasarekin hartzen duzuenean, gaseosa ez hartu, mesedez. Hori, horrek azukrea dauka. Horrek azukrea dauka, eta gero olako zaporitzailea, gero zapore ematen dioten, onkarriak ere badauzka. Orduan, uragasarekin hartu, eta tempura egiteko, bueno, gero eta hotzago ura egon, hobeto. Hor, bueno, japoniar egiten dutena da, hartu, irina, ura eta izotze ale batzuk, edo atal batzuk bertan botatzen dituzte, eta horrekin, bueno, badakite, hotzotza gongo dala beti tempura hori. Bueno, koloreak aipatzen dituela berdea eta, gizakia berdea beti nahi izan du, baina tindatzeko eta erropak eta lortzeko, margotzeko eta zailtasunak aurkitzen zituen. Bai, lehenengo izan zirenak, egipziarrak izan ziren, eta beraiek egiten zutena da, holako malakita izenako mineral batekin, berde hori lortzen zuten, eta beraien piramideetan da barruan eta marrazkia badaude. Oso garestia eta oso zaila zen kolorea lortzea, orduan, bueno, imaginatzen dugu bakarrik, faraoiek eta olakoak izango zuten aukera. Bai. Gero, erdiaroan izan zen, bueno, estatusa ematen zuen zerbait, jauntxoek eta bakarrik izaten zuten berdea, eta hor badago kuadro bat ikusten dena da, berde fosforitoa. A ber, ikusten dauka, hor jarriko dugu, ez? Bai, aukera daukagu, ekipo, jarri argazkia. Baito, hor ikusten duzu, margo hortan, Jan Paneikek, 1484 urtean, ikusten duzu, ze berde fosforitoarekin jasten duen emakumea, ez? Eta garai hortan, bueno, basan hori beraien estatusan eta seinala aberastasunan, da seinale edonok, ez zeukan aukeraik berde juteko. Gero, horre hasi ziren landareekin eta hasi ziren pertsona gero gizakiak kolore berdea lortzen, baina zane batere egonkorra berde horiek zehituan ahatu, etxean esan bat, ahatu iten zen zehiduen pinturin jarra eta galtzen zarien, eta hor falta zena zen olako kimikorik finkatzeko zeukaten, ez? Hor lortez, betu, eta baina historia dauka, gero, lotu behar dut hau, Napoleonekin, ala nola lotu behar dut hau. Kontua da, soldaduekin, pabia, soldadua, Napoleon. Eta hor lortzen du Napoleon? Ez, berdearekin, ze Napoleonenik daukat hor nire teoria nola hiltzan. Bueno, haitxo. Zuk zure teoria propioa gainera? Nirea. Bueno, ez. Bueno, hor zegoen, Schilderen pigmentu berdea zegoen, eta pigmentu hau egiteko kimiko izugarri toxiko bat erabiltzen zen. Eta hau erabiltzen zen, erropatarako, jostailuak eta margotzeko, eta paretak eta dana. Bueno, oso toxikoa zela konturatu ziren, gero urteekin jendea gaixotu eta hiliten zena, eta teoria batek dio, Napoleon Bonaparte mantendu zuen, bere azkenengo bizitzako azkenengo urteak egon zen etxean, paretak eta zeudela, ez dakit nahita ero ez, pintura honekin margotuta. Eta agian izan daitekeela,
horrela intoxikatzea ero, eta berde horrekin, Bai. Zeta, bakizu, Napoleon. Bai. Holan, sartzen da. Bakizu, onzala Gasteizen? Gasteizen hau zan? Gasteizen. Pintxokote baten? A ber, bakizu etorri ziela frantzesa konkistatu zuten Espainia eta Napoleonen jarri zuen bera nahian errege moduan. Esan zutzen, hemen dauz patata onak, janari onak... Gasteizen jarri zuten Madrilen errege moduan, ekainean, eta azarorako errebuelta bat izan zuen, eta Gasteizen zegoen ies eginda, anaiaz Jose Bonaparte. Gutxi iran zuen. Oso gutxi. Politiko moduan antzauna zan, baina militar moduan eta oso txarra. Bera nahiak etzuen maite zuen, baina era berean esatez militar moduan ez duzu bali. Elementua. Bueno, kontua da, ies egin zuela, Gasteizen geratu zen, zelaguna zeuzkan, eta Napoleon etorri zen, errebuelta hori ero gelditzera bere ejerzitoarekin, eta Gasteizen gelditu ziren, eta han 5 egun egon zen, Etxezarra izeneko baserrian kanpokaldean zegoen etxe handi batean. Eta horra aukera izan zuen, Gasteizen hor jauregian geratzeko jauregi batean, baina bera ez dut zuen, ni lasaitasuna behar dut. Orduan, Gasteizek uste oso euskalaz 30.000 biztalde, eta soldaduekin eta hori biderkatu izala. Orduan zeudela danako lan. Eta baki uste, Bonaparte niko fintxoa, jauntxoa zan, da usaian, zerdia, marruskadura gehi egita. Eta bera nahi zan pribatasuna purtxo bat? Nahi zuena zan lasaitasuna, bere generalekin ondo itzen, eta han, gero berriro nola konkistatu Espainia, han antolatu omen zala erodana, Etxezarra izeneko etxe horretan, gaur egun ostatu da dala, eta gaina badaukatean Kristalan Bonaparteren argazki bat, ikusi alda. Eta daukazu menu, Bonaparte menua, daukazu Bonaparte, ez da, aukera dago. Bonaparteren gela, bebai, egongo da hor. Kontu zabertozikoa den. Eta, marketinga, saldu imarra, Patri, izu Napoleon txiki, ostra. Donostiko hotel baten bebai, Londres hotelian bada, matajariren gela, eta orantza Oregon salako, eta hor, marketing asko azkenean bere inguruan. Kontu izan zen, gero azkenean, 1810 izan, 1813 urtean, Wellingtongo dukiaren indarrak eta hor, bota zituztela frantzesak, eta gainera hor Gasteizen izan zen guda, eta hor Amazuriaren plaza, erdian dagoen ikusten diren irudiak eta egun horretako hor oinarrituta daude, ez? Guda hortan oinarritua daude. Bai. Nik uste nuen, hor herrikoan jarri altzuten, nola, Zeledonen edo zerbait, aterki bat, kenduan soldaduak eta zaldillak eta jarri Zeledonan, aterkiakin da listo. Sato batekin, besopian da, ez dakit, ez? Bai, hobe. Egisa, hemen txera dabiz gure soldadutxuak, gure legatz pabiak, frigitzen, eta aprobetxauko hemen txigortu ditugulen kurri berdean dako inditxugun barazkixak. Aztu injat, baina piper berdia bebai hor txikituta zoian. Kurri berdeak inen jogunez, hola xegeratuko gara. Nahiko berde dau. Nahiko berde dau. Beraz, hemen, eingo itxuguna da, erregozi, tipula, kuyatxoa, gaur nabil izanekin eskatera ateraten, baina urtu zauzelako. Bale. Horregatik da? Bai. Pentsatzen logu txikietako. Bale. Zuizan zara. Aitzakia da, ez? Era hori, erregoziko ditugu barazkidanak, eta gero soja saltzakin, da honekin. Baina hori gehien bat lagungarri moduan, ez? Nahi dut esan... Nik uste dana batera, doia? Bai, bale. Baina plater, pabiakoena berez izango zian, hauek, makai hauarekin inda, ez? Hori da. Makiltxo moduan ero, eta gero, guk gaurkoan kurri berdearekin lagunduta jungo. Hori da. Oso ondo. Beraz, listo. Gure soldadutxuak prest, hementxe militantziarako... Soldadutxuak, miteli. Soldadutxarrak. Hori da, hau edia sumoko gerlariak. Ni deituko nioke pabiako sumoko aurrean juten zirena danak zapaltzen. Tempura esan dugu, hortik japonetik datorrela berez. Pabia baino gehiago nik uste sumo ora... Ze hau nola luzengak ikuste dituz eta soldadu lerdenan da itxura, baina hauek egia esan beldur gehiago ematen dute. Hauek aurriak garriz gero. Hora, nobeto, ondo jaten dugu mentxorienen.
Eta hementxe, olixua, Bai? eta hasiko gara, hori, barazkixak erregosten, alde batetik. Tipula Juliana eran, Bai? eta ontxe, kuiatxoa. Vale. Eta gero hau, plateria nola jungo da bitele, arroza? Arroza oinarri bezala. Hau Bai. da, zuk, kurri, ez dakit, oi asko kurri bat zerbitzatzen duzun moduan, azkenean arroza oinarri bezala, Bai. haragisa, gero joango da saltza, eta gero martorria purtsu bat jarriko zau. Vale. Eta hori, zer zan? Hori maonesa da. Orduan, maonesa holan puntutxo batzuk nahi izan ez gero, bestela, ez da eze pasaten. Kusuzu nola begiratzen dizu gure lagunkia? Bai, ikusiot maonesa salea den horrek zelan begiratzen dira. Baina da, hola, automatiko, aipatzen duzu. Ez ne kondentzatu ero maionesa da, pum! Baina ez da zentzu berdinean. Ez. Ez, altzatu egiten da holako, eta normalen lasai oten dezeita gizona, baina holako badu iz batzuk... Zezagun gustatzen merengea besta, ez? Merengue salea besta. Merengue salea. Baina, bueno, nik gero orain txokolatea daukat. Tableta osoa, 200 gramo behar nituen. Eta hasi zait saltzen, badakizu txokolatea mosten baduzu, ez dakiz ze modutan, ez dala nabaritzen, ez dakiz zer, txikito, hona gari. Gero jango zu hori, gaieta osasuntxu batzuetan, zeintzuk, esan bezala lehen, azukrerik ez dela batek. Txokolatea barra. Ez dia bebai. Baina azukrerik. Azukre txuria ez. Ez, baina, Patri, zenbat pakete ikusten ditugu, azukre gehigarririk gabe. Ja. Eta, garo, holako edan, jende asko berditz, eta ez, Zein iztu itxen dazo? Bueno, bai, ez, egia da, baina gezurrik ez ditut esaten. Hori bai. Azukrerik ez daukate, baina gozagarriak bai. Horan beste zerbait bota dira. Bale, zigor, behitxu. Bai, bot. Honek bide ditxu beste 5 minutu dolan, purtsu bat, erregositxa egon da isen. Honei gero botako zau, koko esnea. Botako zau bai, koiarakada bat, gure kurri berdea, hemenen joguna. Eta gero zerbitzatzea izango da, arroza oinarrian, arraina, saltza barazkixekin, eta martorrea purtsu bat. Bikain. Berez, segitxuan gatoz. Puntu honetan nahi ginen kuiatxoa, Vale. eta antxe, koko esnea, barrura. Barrura bai, Zintzan, koko esnea ditu alzitzaion, ez? koko esneari bai, baina besteak ziren edari vegetalak. Kokoana da uste dut dela bakarra esnea Bai, ditu ez da, alzitzaion. egatik. Egiz esan? Ja, bai, besteei hori da, arroz edari vegetala, soja edari vegetala, baina kokoa nahi, Opi. koko esnea ditu alzitzaion. Txoi. Hemen txaukat. Hau argitzeko. Eta listo hauen gure saltza berdia. Bai. Lehatzana. Bueno, guk Irlandan probatu hitz egin genuen hemen, baina eta egin genuen txorienen, egin genuen dastatu genuen saltza berdea, gaina jatetxean zegoen euskal saltza berdearekin, lehatza euskal saltza berdearekin. Eta zesan? Maionesa bat, gurin bat itzen zana Bai. perresia txiki eta nazten zuten gurin horri, eta gero itzen zuten botatzen zuten hori, eta arraina lehatza kozinatzen zuten gurin horretan. Bene. Orduan esan, zerbait niko frantzesa esan dezagun, ikutu frantzesarekin, gurinetan egiten zalako, eta gurin horrek zeukana zen perresilpila bat. Orduan goxoa zegoen, baina ez zen gure saltza berdia. Eta gaina sukaldariakin egon ginen, eta esan ginen, baina ez da hau gure saltza berdia. Ez? Eta zeretan ez? Eta, ez da. Hori Eta nola egiten da, saldu genion, ez da izer. Eta, bale, kontutan izango, eta ez dakit, gero inzuten, ero ez zuten egin, baina, saltza berrian izena zeukan, baina, eta berria zantzan, saltza. Nik askotan pentsatzen dut gugitxe dituguna akats danekin ez, igual itxen dugula Asiako errezetan bat, eta bai, hau da, kurri berdea, ez dakiz eta gero, etorriko da Tailandiako bat, esango da, zer kurri berdea izango da, neskatila. Orduan, bueno, ikastia da, honena. Egu beti esan, eta hau da gure bertzioa. Hor, zuek garrantzitzu zuen, baina nire bertzioan. Eta hori ezin dizute zer esan. Petxu arroza, kroketa. Petxu jarrikot, bat, erditik moztuta ikuste deizuen. Zelan geratzen dan barrutik, eta dau, benetan, nik bat jandot, konturatuko zeniten bat falta zela, nik jandotena, oso goxua, eta, hau jateko. Eta ontxe, saltza kaputxoa gainetik. Odan, gure kurri berdea, arroza guztitzeko, eta gure arrainan tempurata guztitzeko.
Hau jandak edo asko jota postre txiki bat, Nik uste dute azukre barik gaieta batzu da, listo. Eta horiek ere azkenean azukrerik ez daukaten, baina betetzen dute, Bai. Eta hemen ideia da, maonesa apurtxo bat botatzea edo bakoitzak gustoko daukana. Saltza pikante apurtxo bat gehiago. Bat egin, ez. Eta hor dago bat egin, bai. Botakotza da apurtxo bat. Bueno, hortako daude guztuak. Bai, botoitxo batzuko lan izango bazien bezala. Eta, listo. Gure lehatza tabia erara kurri berdearekin. Napoleonek ikusiko bazaen, hau, zango zaben. Zer letxe da hau. Horen garaian ez da inek hau jango zuten. Lehatza, arroza. Bero dau, Ona. A ber, eta ero bota diezulako zu pixkat beste kurri benetako baina bestela. Bestela oso fina da. Azkenean nik pipermina botatzotena apurtxo bat izan da, eta da espeziatua bai, baina pikantia ez da bape. Geixago onartzen dau. Beraz, pikante kontuekin, zuek zuek jogara estu bizuela. Azkenean zuen guztoku egin. Eta ontxe, nik uste postre bezala, ez? Gaieta batzuk. Osasuntxuak, oso. Lasai, hau janda, dozenaka jatea badukazue eta igual jarraituko zuen. Banana eta txokolate gaietak azukre gabe. Azukre gabe. Bananak bedak bere fruktosa izango du. Ez pixkatxo bat ekarri du, eta txokolatea ere, ekarri dute 1,52ko kakaoa daukana. Ez da ekarri 1,85 kakaoa daukanak. Azukre gabe esan dut. Biteli, izan dezagun, Zepa trampa. Bai, eta horrela da, ez dakik burniarekin, ez dakik zerekin, ez dakik zer. Ez, ingo ditu gaieta batzuk, osasuntxuak ero ez, etxean ingo ditu, orduan horrekin ja, neiko osasuntxua dira, eta egiten oso errezak, horrela. Banana gopor batean jarri eta sardeska batekin txikitu ingo ditu. Eztia gurina eta arrautza gehitu eta ondo nahasi. Jarraian gatza altzagarria eta irina gehitu eta katumin gainarekin ondo nahasi. Txokolatea laban batekin txikitu, gehitu, ondo nahasi dena eta honekin bolatxo batzuk egin, pixka bat zapaldu eta labeko erretilu batean jarriko ditu. 12 minutuz 180 gradutara erre eta osten direnean jan. Orduan, hoxe. Inaldu, bananekin, datilekin, nahi zuen nolako musikarekin ere hartzen baduzu eta musika konpota bat egiten baduzu, eta holan goxo bat daude, horrekin ere, kontua da, fruta pixka sartzia, gure eguneko razioa, frutana. Eta bananak, bi txiki edo bat handiz, horre txiki txuria? Nik berez, bat pixua jarri, 150 gramo da, baina honek oso txikia zinez, bi jarritxu bakarrik. Orduan, hartu holan zatitxuko ditu, eta beltzune hauek eta dauzkatenak, horiek nahi ditugu, heldu eta daudenak. Gero eta beltza hau badago, hori da gero eta heldu hau dagoela, hori txarra ez dago, Azukre barik da, baina horrek eitzen daukoro gozoago egotia fruta, orduan, bakarrik azukre txuria zein dugu berba. Baina ez dio goituko behintzat ez da beste horrek edulkoratzaileak eta holakorik ezertu. Egia da, kontsumitzaileetan eta egoten da hor konfusio puntu bat, ze etiketetan, elikaduran etiketak, aldie engainagarriak izan. Normalian azukre barik jartzea itxuste, baina, gero, azten zarenean osagaien zerrenda irakurtzen konturatuko zara edulkoratzailea, 150, olako izen eta zenbakipia bat ez ditzuzunak ezagutzen, baina azukrean sinonimoa diela. Ez dala azukre txuria, baina, nola baiteko azukria bebai bada. Hala eta azukre guztiak ez die berdinak. Ze alde batetik, bananak daukan fruktosa naturala, hori ona da, gure osasunak hori onartzen dau. Baina gero azten zara azukre txuriak, horreia prozesatuak dienak, edulkoratzaileak, panelak, koko azukrea eta horrek, eta hortxe komplikatzen hasten da gauzia. Zait dezagun, osasuntxuena izango zala, fruta eta estixa. Eta, txokolate beltza bebai, portzentai handixak kakauan aukitzen badau, hori, bebai.
Bai, hori onartzen dugu. Eta honen adibidez die sukuak, azukre denak ez die berdin prozesatzen. Sukuak naiz eta naturalak izan, laranja suku bat aldozu edan, baina bakarrik azukria esabizaraten, azkenean zuntza, frutako zuntza kendu indozu. Berez, esaten da, gomenigarrixagoa dela, laranja bat osua jatia gozaltzeko, Beti. 4, 5, 6 laranjan sukua baino. Ze horre gainera, segitxuan eraten dozu. Odolera da segitxuan, nola? Ze gainera, segitxuan eraten dozu. 30 segundotan minutu baten laranja suku bat. 6 laranja jaten, emongo zure denbora, gainera zure gorputza gutxinaka prozesatzen dau, eta horrek, zure gorputzan glukosai eragin haundixa itzen dotza. Zuntza sartzen dituzu, azetu iten zara, aukeran beti sukuak baino, eta ez du esango sukuak esartzeko, baina ez pentsa berdina danik, orduan, aukeran, fruta osorik gero hartzea hobeto. Hemen, arrautza bota diot, estia bota diot, eta gero gurina pomada edan, oin, pixkat, sarrezkarekin. Nazi, bestela olako adaska ero egurrezko espatula batekin, eta gero jongo gara esaten dena osagai lehorra botatzen, kasu honetan dira. Irina, altzagarri pixkat, eta gatz puntu bat ere gaietai kalterik ez dien egiten. Oso, guk astelen gozoetan, igual apurtxo bat gehiago kontsumitzen ditugun, baina, osasun erakunde mundialan arabera, eguneko kalorien eguneko 10, baino gutxi hau izan bida azukretik, azukre libreetatik. Beraz, eura gomendatzen daue, eguneko 5 jaiztia be, aukeran, baina hori, gure egunerokotasunean ez hartzia. Guk esaten dugun bezala, guk hemen itxe ditugu errezeta dultziak, baina, portzio txikitsuak, eta ez dela eguneroko gauza bat, baizik eta noixian behin jatekua. Beraz, noixian behin jan behar badozu, berdin da, gaieta batzuk osasuntxuak izan, hau da, txokolatia, banana, da, holan, azukre barik izan, edo, itxin betxuzu gaieta normal batzuk be, noizbeinkako kontsumoa izan bidanez, ez da holan, arrisku ondiri be. Orduan, zer joan esaten, zu deituko diozun ereari esaten berak eskatutakoa, karo, bihar hostiala du, famatuan eskariak. Zu deituko diozun ereari esaten, gaur dagoeneko gaietatzuk ditugula eta agian bihar bere eskari ezin duguna. Zigor gulanian gauz. Zure laguna da, zu jutzinen bere saiora, nirik. Gu lanien gauz, da gurerako excepzio bada, baina bihar nire ariasek gaztatarta bat eskatu digu, eta ez dakit zigor animauko dan gaztatarta azukre barik eitxera, ni ez, behintzat? Ni ez da, mesedez. Baina, orduan izango da, azukre tarta esan bina, gaztatarta, azukre pila batekin. Bueno, azukrea aukibi dauena. Eta gainera, badauz azukre batzuk bai, neurrixan jandabe, beti esaten dugun bezala, osasuntxuak edo onuragarrixak diela. Adibidez, txokolate beltza. Ez, beti esan dau? Hori beltza, hori da txokolate esneduna, Hau da, beltza 170 kakauduna. 152. 150. Baina hori da txokolate esneduna, zigor. Esnea ez dauka. Esnea ez dauka. Esneduna da, esnea daukana. Honek esnerik ez dauka. Hau da, kakaoa dauka 152, baina esnerik ez dauka. Orduan? Nik pentsatzen hauen txokolate beltza zala 170 gora. Ez, besteak esnea eraman behar du. Espadarama esnerik ez da esneduna. Eta zera, beste 150 azukrea. Eta beste gehiago batzuk. Gantzak eta eragolako. Eskoaz esaten gezurrak. Hori da. Berez, txokolate beltzak dauzka antioxidatzaile pila bat, eta ikerketa bat egin zabien, estatu batuetan 84.000 pertsonei, 84.000 emakumeei, azkenengo 20 urtetan gaixotu ez dienak. Eta horaz izien ikertzen euren elikadura ohiturak eta asko konturatu ziren txokolatia maiz jaten zabienak gutxi hau gaixotzen ziela. Eta arrisku gutxi hau zaukiela, minbizixa edo bihotzeko gaixotasunen gatxik eta pasatzeko. Orduan, eta nahiz eta, gainera beste ohiturak esain honak izatea, jendeak edaten zauen jendeak, erretzen zauen jendeak, baina txokolatia jaten zabienez? Hau telebistan esatea arriskutsua da, bihar txokolatia igo da 10 euro. Pentsau. Bueno, ala da beti, astian 3 ontza, Osa, ez da holan... Bale. Horran egunian batekin ezin da. Bueno, egunian batekin be bai. Bat bai, ez? 3-6 esango. Venga, erosten dizut.
Oso Bueno, ni txokolatia hemen. Hemen batzuk eixau baino badauz, Batzuk eixau badauz. Bai, batzu, desente gehiago. Bueno, ikusten duzu, txokolatea pixkat, laganarekin gutxiko da pusketatan moztu, eta bain, hau gehitu ondo nahasi, eskua bustiko ditu pixka bat, eta ingo duguna da, olako bolatxoak egiten jungo gara, gero zapaldingo ditugu, eta olako, bueno, galleta guen geiniko itxura emango dio, ez dira izango ez, galleta perfektuak ez ezer. Artisauak. Hau egin alda, baitu, nahi baduzue plastikoan bildu, oskailuan sartu, olako txorizo biribilki bat, oskailuan sartu, eta gero, laban batek emozte dituzu eta perfektua dana borobilak izango ziren, eta tamaina berdinekoak. Hori da, denbora gehiago hartu nahi baduzue. Gurin pila daukanez, hau gogortu ingo zen, eta ero lantzeko oso errazak izango ziren, ero moztutzeko. Esan dagoan, egingo dana da, eskua pixkat, olibarekin behin alduzu, baina ur pixkatekin busti, bolatxoak golan, eta labea 180 gradutara daukat. 12 minutu, 15 baino gehiago ez eman, pixkat gorritzen hasten dienean, erolan, eta ez dira kurruskari geratzen diren gaieta batzuk, pixkat olan biguna geratzen dira. Orduan, ez errez, utziko zuen, holan bola batzuk egiten, 12 minutu laberatzen, 180 gradutara, eta bagatoz, hau edastatzera. Eta gaurkoan gure hau zapaiak ez ditugunez zerrenai, lehenago bukatu ditugu, atara ditugu, eta ikusten duzu, hemen dauzkazue, 15 minutukoak eta 12 minutukoak, antzerako geratzen dira, eta ikusten dira oso artisauak. Artisauak, karo, etxekuak. Hori da. Perfektuak atera bazien, esango zinuen. Honek gero kortia indauenean pakete datetik atara dauez. Hori da, hemen dauzkazue gure banana eta txokolate gaietak azukre gabe. Gaieta osasuntxuak alegia. Bueno, osasuntxuak, biteli, zaita zen aminat. Dira, gaietak. Nik, ala ere azukreko hieraka da botako dira. Bai? Nik oso zalean nahi, biteli. Bai, nik ez dut, benetan, azukri ez dut botaten faltan, zazkenean txokolate pila badaukie, eta hor, sati artean, txokolatia, etorten da. Goxua dauz. Dien gaita biguntxuak. Bai. Ez dira lan, kurruzkari ez dira geratzen, eta hau izango da, biharrengo duen gaztatartaren antzeko zerbait esturanik bihurrikeri bat emate dut, hori bai. No, bai. Nerea parkatu, bihar bihurrikeri batekin torreko nez, gaztatarta, holako naste bat ingo. Zan hori, Barcelonako bokadioak, esan duena honek... Reverentzia? Ez, hori zan, reverentzia esan beste kadizekoa. Bikinia? Bikinia. Holako bikini bat ingo dugu. Alegia, bi postre batia. Bikinia, Bai. Eta hau gero, Patrik nastu ingo dut, eta dekonstruzioak goitik bera jarriko dut. Baina, bixar ikusiko zue dana. Ez du horratuko. Ez du horratuko, ze bestela bixar ez dago, telebizta piztuko, ja dana gaur kontau daulako. Beraz, bixar etorri, piztu ETV bat, 12 herritan, eta... Ondizan, bihar de agur.